Bueno, egunon, nortzuk zarete zuek? Alba naiz, Madriletik nator, amaren bi seme-alabekin Allendeko Salazar naiz, eta Belarri prest naiz. Ni Bilbokoa naiz, baina orain dela 7 urte etorri nintzen Gernikara bizitzera, eta bebai naz Allendeko amatxu bat, ume txiki bat dekot hemen, eta Belarri prest naz, bebai. Oso ondo. Noiz hasi zineten Euskaralean parte hartzen eta zerk animatu zinituzten pausua ematera? Oso ondo. Noiz hasi zineten Euskaralean parte hartzen eta zerk animatu zinituzten pausua ematera? Bueno, ni azken Euskaraldian parte hartu nuen, orain dela 2 urte, eta bueno, animatu nintzen Euskaraldiaren objektiboak gustatzen zaizkidalako. Ni hasi nintzen orain dela 4 urte, uste dut, eta, bueno, euskarazko maila ona hartu nuenez, animatu nintzen parte hartzen eta Belarri prest izaten. Zer ematen dizu Euskaraldiak egunerokotasunean aurkitzen ez duzuena? Pues, nire ohiturak aldatzeko laguntzen dit, ni moldatzen naiz hobeto gaztelaniaz, Madriletik nator, eta bueno. Eta Euskaraldiari esker, saiatzen naiz euskara gehiago hitz egin dut, eta bueno, dena den, momentuz ez daukat mailarik euskaraz hitz egiteko ondo, momentu Belarri prest naiz, eta bueno, harro nau. Eta bueno, etorkizun batean euskaraz hitz egin nahi dut. Nik txikitan ez nuen aukerarik euskaraz ikasteko, eta hori konpondu behar nuela pentsa nuen. Horregaitik izena eman nuen euskaltegian, eta ni bai harro nago. Eta, bueno, Euskaraldian, azkenean bultzatzen bai, hori, euskaraz hitz egiten, eta, bueno, giroa oso politxe da, jendea prestatzen da laguntzeko, eta, bueno, maila hobetzeko bai aukera ona da. Belarri prest txapa jarrita euskaraz egiten dizueten jende kopurua gehitu egiten da, asko nabaritzen da. Hemen azkenean euskara inguru oso ona dago eta jende guztiak hitz egiten du euskaraz. Igual ez dut nabaritzen Bilboan joaten naizenean alderatuta, baina nik normalean egiten dudan Bilbon eta Belarri prest txapa eramaten dudanean, han bai nabaritzen da, bai gertzen dut jendeak gehiago hitz egiten du nigaz euskaraz, edo, bueno, ahalegin du. Zuk Alba, nabaritzen ditu? Bai, nik uste dut baietz, bueno, nire jendeak badakit nik kanpotarra naiz, orduan txapa jarritan daukadanean, bueno, pues, nire lagunekin gehiago hitz egiten didate euskaraz, eta uste dut ere bai, kaletan, tabernetan, dendetan, ere bai, txapekin. Eskola inguruan euskara behar bezala sustatzen dela sentitzen duzue? Ni baietz uste dut. Bai eskolan, bai geletan, bai kalean, gurasoak eta jendeak bai egiten dute euskaraz, eta bai sustatzen dute euskaraz erabilera. Bai, nik pentsatu dut berdin. Eskola inguruan bai, Gernika herri euskalduna da, eta bueno, igual kalean ez hainbeste, eta bueno, batzuetan gaztelaniaz asko entzuten da, baina eskola inguruan bai. Oso ondo. Eta azkenik, zergaitik, eskolako gurasoak zergaitik
parte hartu beharko lukete Euskaraldian edo zuek zergaitik gonbidatzen dituzue parte hartzera? Bueno, nire ustez Gernikan euskaraz bizitzea politagoa da, eta bestela gauzak asko galtzen dituzu. Eta, bueno, ni saiatzen naiz lotsa eta beldurra galtzen. Gainera, uste dut euskara hizkuntza oso ederra da, eta bebai, nola esaten da, gutxitua, minoritaria da, gutxitua. Eta horregatik oso importante da babestea eta zaintzea. Orduan, bueno, horregatik anima zaitezte euskaraldian parte hartzera. Joe, super ondo, ez dakiz ere esan. Ba hori, eske, asko dago, bai, oso ondo. Gure hizkuntza oso polita da, eta da kultura, da aberastasuna, eta hori babestu behar dugu. Eta sustatu, bultzatu, erabilera, eta nire inguruan zoritxarrez erdaldun da, baina, bueno, ni saiatzen naiz egunero hitz egiten nire familiarekin euskaraz, gutxienez belarria ohitzuteko, eta nire lobak eta horiek ja dira euskaldun. Eta hori posa ematen dit. Eta nire umie bai. Ez da erraza, baina, bueno, hemen gaude, aurrera. Hori da, baina, bueno, ez badugu egiten helduek esfortzu hori, hori, aberastasun hori besteko, inor ez du egingo, eta, bueno, guk oso harro gaude. Eta, bueno, gara ejemplo bat, baina, bueno, alba dugu guk, besteok, bebai, así que venga.